Bakizute tregua edo alto el fuego bat ematala. Ari fin batetik lotuta dagoen tregua da, oso prekarioa, baina bueno, gaur nahi izan dugulako ekitalditxo bat egin, beti bestela juntatzen gehalako arazoa daudenean eta marroi handiak orduan. Bueno, behin elkartu eta partekatu momentu hau, beraientzako oso importantea da, eta hori besterik gabe. Orain eten bat sinatu dute, konponbide garestian, kontu zibilizionistekkin, pilatzekoak ez dian, sasi zueten hau errugabe, odol ez dago bustian, odol ez dago bustian. خروج اخويا من السجن باذن الله تعالى يوم غد باذن الله تعالى، واشكركم جزيل الشكر لوقتكم والاحتجاجكم معنا، جزاكم الله كل خير. Niri izenez eta palestinar guztien izenez eskerra eman nahi diogu, gainera nire hemezortzi urte espetxean egorita eta gero, bihar nire anaia askatasuna lortuko dugu. Iotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikus dezagun begia, argiz bete